Ongi etorri Idarteko Hotsak podcast saiora. Vale. Egun on guztioi, ongi etorri Idarteko mahai inguru podcast honetara. Eskerrik asko lehenengo eta behin gure mahai ingurura gonbidatu eta gonbidapen hori onartu duzuen alumni zaretenoi. Gaur hemen zuek bezalako, zuek izan da, bueno, zuek bezala, orain zareten ikasleak zaretela, ikasle izandako lau ikasle ohi dauzkagu, eta bueno, ba, hasiko naiz beraiek aurkezten, baina gero paso emango dizuet eta zuek nahi baduzue aurkeztu ondo zuen burua eta zer egiten duzuen, zer egiten ari zareten momentu honetan, eta bueno, zuek kontatuko duzue. Gurekin dauzkagu Aitor Markaida, Naia Alberdi, Markel San Martin eta hemen nire ondoan, Mikel Tristan. Bai, orduen isilduko naiz eta nahi baduzu Aitor hasi zu. Pasa el testigo, marrón primero pa mí. Vale, ba, egun on guztioi, pues eso, yo soy Aitor y nada, salí hace poquito, la verdad, de la carrera, o sea, hace unos cuantos meses estaba aquí, igual que vosotros, y nada, ahora estoy en Bilbo, estoy en Workaholics, en una agencia de diseño y tal, y nada, no sé si queréis que os explique un poquito más qué hacemos o lo dejo para luego, lo que queráis. Sí, Sí, nos cuentas luego, venga. Vale. Damos paso a Naia, vale? Venga. Kaixo, Naia Alberdi naiz, orain dela 3 urte urten nintzen hemen, diseinuko gradua bukatzetik, eta gaur egun, Sirope agentzian nago, be bai Bilbon, eta ja 2 urte daramatzat bertan. Aupi, yo soy Markel y bueno, también estoy en Bilbao, estoy trabajando en Crisis Design y nada, llevo ya medio añito y bueno, paso el testigo por ahí. Kaixo, ni Mikel Tristan naiz, igual ni ja zaharrena naiz talde honetan. Nik bukatu nuen 2021ean, hemen aurkeztu nuen ikasketa mailerako lana. Hortik, azken urteetan asko mugitu naiz eta Bartzelona aldetik eta ibili naiz, eta azken hilabeteetan Txalaparta argitaletxean ibili naiz diseinatzaile lanetan. Baina orain, freelance lanetan hasi naiz, que también es un mundo. Bueno, orduan ikusten dugu aukera ezberdinak daudela, ez? Bale, lehenengo, gaia, mahai gainean jarriko dudana izango da, zer izan da zuentzako Ideartetik, pasatzea, zer nolakoa izan zen zuen esperientzia, zer ikasi zenuten benetan gaur egun dakizuela baliagarri izan dela. Planteo la pregunta en castellano. La primera cuestión que os voy a poner encima de la mesa es, que expliquéis un poco qué, fue vuestro, cuál fue o qué fue, lo que Idearte os aportó, cómo fue vuestro paso por la escuela, si tenéis un buen recuerdo, ¿no? Y si queréis, bueno, hacemos al revés, empieza Mikel primero y Sin problema. Lehen aipatu dugu pixka bat hasi aurretik, nire esperientzia Idearten izan da nahiko aberatsa, esango nuke, baina esperientzia aldetik orokorrean. Ze hasi ginen Zaramagan, oraindik Idearte zenean, hor, hasi ginen, bueno, aldatu zen nolabait, eskolaren identitatea, hori han bizi genuen, gero 2 urte eman genituenan, bueno, eman nituenan, edo ni eta nire belaunaldia, hirugarren kurtsoan joan nintzen Lituaniara eta bueltatzerako hemen geunden. Orduan izan zen pixka bat abentura eta gero adibidez, TFGA, pandemia, eta, osea, COVID-a eta gero aurkeztu nuen, orduan izan ziren urte batzuk nahiko interesgarriak. Ikasle bezala, ba, ongi, osea, adibidez egun hau, normalean ez duzu pentsatzen, ez? Beti ohitua gaude eta gainera dinamika hauetan, aurrera jarraitzera eta venga, piñón a piñón, da igual lo que ha pasado, no? Eta gauzak egin behar dira, produktividad, tal. Eta adibidez egun hauetan, honen inguruan pixka bat pentsatu dut, eta egia esan nahiko oroitzapen ona dut, pues beti azkenean, bakoitzak baditu bere errealitateak eta momentuan, ba, bakoitzak ere desberdin bizi ditu, pues, ikasketak, ba, que si irakasle hau, ez dakit zer, que si tal, eta baina, bueno, ez dakit, nik uste baliabideak. Jaso ditudala gero ikasten jarraitzeko, ze gero pues azkenean karrera bukatuta berez ohartzen zara ez dakizula deus, eta hori esperientziak ere ematen dizu, eta jarraitzen duzu ikasten eta ohartzen zara bidea luzea dela. Orduan, bueno, tresna batzuk jaso genituen, beste batzuk igual ez, <laughs> eta bueno, hori ere aipatu dezakegu gero. Bueno, yo no tuve la suerte de conocer la escuela de Zaramaga. Empecé aquí ya el primer año que se trasladó aquí. Y bueno, que la verdad que la escuela es una pasada. O sea, aprovechad esto mogollón. Yo la verdad que tengo una experiencia bastante positiva de mi paso por IDARTE, que es verdad que fue un poco caótico, no sé, cada año, porque bueno, yo empecé en otra escuela, hice traslado de expediente y empecé aquí ya haciendo segundo, con lo que supone de que, bueno, no conoces el equipo, hay muchas asignaturas que no has hecho o que tienes pendientes. Y la verdad que tanto profesores como compañeras y todo me acogieron muy bien. Y hicimos equipo bastante rápido. Luego decía lo de caótico porque justo nos pilló ahí el tema de la pandemia y demás, y como que dices, joder, en 4 años no he tenido esa estabilidad un poco... Pero bueno, sí que fue escañero, yo creo que, bueno, ya lo sabéis, pero si hay dedicación, tenéis motivación, os mola el diseño y todo, yo creo que solo se pueden sacar experiencias positivas de aquí. Y luego es una cosa también que a la hora de empezar a trabajar, también no sé si el ritmo o la exigencia que hay aquí se nota y es más fácil entrar en esos círculos o en esos procesos ya más profesionales. Bai, bueno, ba, nire esperientzia ere nahiko onuragarria oso ona izan da. Uste dut diseinu arloan eta beste arlo batzuetan bakarrik ez direnak diseinuak, osea, diseinua ere ikutzen direla, osea, ez bakarrik erramintak, talde lana, baizik eta gero beste ikasgai batzuekin adibidez, kompetentzia emozionalak oso garrantzitsuak direla, zelan gestionatu talde lana, pertsonalki zelan hartzen dituzun kritikak. Gauza guzti horiek ere, osea, diseinuaz aparte, oso garrantzitsuak dira, ze hemendik irtetzen zarenean, beste pertsona batzuekin lan egin beharko duzu, komunikatu behar izango zara. Orduan, diseinutik ateratzen dituzun oinarriaz gain ere beste gauza asko ikasten dira. Eta uste dut oso garrantzitsuak direla. Bestalde, ez dakit zelan esan, oinarri horietaz gain, lana, nire ikasle horiek aipatu duten bezala, oso garrantzitsua da komunikazioa, ikastea, disfrutatzea, ahal duzuen guztia, galdetu, ikasi eta ez bukatzea, ez zaitezte erlaxatu, ze gero kanpokoa, pues, potente dator, eta orain zatozte batzuk, igual selektibidadetik eta apur bat galduta sentitzen zarete, ez da inporta, normala da, baina ez zaitezte erlaxatu, disfrutatu batez ere, eta bizi esperientzia. 4 urte dira gehiago, irauten duena zuen ritmora, baina hori, elikatu ondo eta, irakatsi nahi dizueten guztia, xurgatu eta hartu. Vale, pues yo estoy bastante de acuerdo con todo lo que han dicho mis compañeros. Yo creo que, bueno, sí que me llevo igual como palabras clave que han soltado, como caótico. A mí, yo creo que una vez estás dentro, al final todas las entregas, todo, estás como muy metido y no lo ves tanto con perspectiva, pero bueno, cuando sales yo creo que lo ves diferente y te llevas como un aprendizaje y una, no sé, unas vivencias bastante positivas. Con esto quiero decir, si veis que el ritmo es muy alto, que la exigencia es muy alta, es por algo. Yo creo que luego cuando sales al mundo laboral no os penséis que va a ser menos. Desde mi experiencia os digo. Y no sé, yo creo que en general la valoración es muy positiva, o sea, al final disfrutas un montón, los 4 años estás con tus amigos, no sé, es una época para disfrutar, para aprender, para probar sobre todo y para descubrir qué os gusta más, qué os gusta menos, qué rama os sentís más cómodos, cuál no. No sé, yo creo que es el momento de probar, de descubrir y de ver pa qué valéis o pa qué, no sé, qué os gusta más, igual, ¿no? Vale. Vale. La siguiente cuestión sería cómo ha sido vuestra transición, ¿no? Desde, o vuestra salida al mercado, vamos a decir. Cuando habéis acabado aquí, se os suelta, digamos, en la selva, ¿no? Y esa búsqueda de trabajo, es importante llevar un buen portfolio, es importante dónde haces las prácticas, es importante irte al extranjero hacer un Erasmus, bai, orduan, bueno, kontatu pixka bat, zelan izan dan zuen aldaketa hori, eskolatik atera zaretenean, imaginatzen dut bakoitzaren kasuan ezberdina izan dalako, bai? Orduan, nahi baduzu hasten gara berriro Mikel zugatik. Edo handik, eh? Bueno, a ver, es que, qué movida. Egia da. Claro, ni adibidez Iruñekoa naiz, eta Iruña batean diseinua eta hola ez dago horren sustengatua, eta bai aldiz ingeniaritzak eta horrelakoak, eta orduan Iruñean dagoen diseinu kultura Euskal Herri mailan egoten ahal denarekin, edo Bilbo batean igual handiagoa dela, Donostia batean ere badaudela gauzak, Gasteizen ere eskola edukita eta dena. Testuingurua ere desberdina da. Orduan, alde batetik, dauden estudioak igual ez dira Bartzelona batean edo Madril batean edo hiri handiago batzuetan bezalakoak, bai dimentsio, osea, jende aldetik, bai kulturalki, bai behar aldetik, igual jendea hiri handiagoetan gehiago rotatzen da lantaldeetan eta hiri txikiagoetan igual estudioak txikiak dira eta pues bueno, pues cada 3 años pues buscamos a una persona, no? Orduan horrek pixka bat kondizionatu zuen nik uste nire pues lanerako ateratze bide hau. Bestetik, portfolioarena eta guzti hau, niretzako oso garrantzitsua izan da lana topatzeko. Batez ere, ez soilik, bueno, nire portfolioa egia da, lana bilatzerako momentuan, eskolako proiektuetatik neukan bakarra izan zela ikasketa mailarako lana. Orduan, portfolioarena garrantzitsua da lantzea, pues, adibidez, hemen lantzen diren proiektuekin eta badirelako kasuistika ezberdinetakoak, ukitzen dira, sorry, pues, bai, seinaletika animazioa, ez dakit zer. Gero ere bideratu behar duzue pixka bat ze interesatzen zaizuen zuei erakustea eta zer potentziatu, ez? Baina garrantzitsua ikusten dut ere hori egiten duzuen bitartean, zuen proiektuak ere egitea edo lagunentzako gauzak y como llevarlo por algo más personal. Eta nik adibidez hori asko egin nuen eta horrik asko lagundu ninduen lana topatzeko. Eta bueno, ez dakit, egia da Iruña batean ez nuela topatu eta joan nintzen Bartzelonara. Eta han hasi dut pixka bat nire esperientzia profesionala garatzen, eta polita da ere ateratzea, baina polita da ere geratzea, eta izan estudio batean edo enpresa bateko komunikazioan talde batean, edo ze, ez du zertan beti estudio bat izan behar. Orduan, bueno, ez dakit. Galderarik baduzue gero ere esan, tranquilamente izango dugu denbora hitz egiteko. Vale. En mi caso fue un tema, la verdad. Yo salí, a ver, yo cuando salí de aquí, la verdad que me lo quise tomar todo con bastante calma. No quise buscar directamente el entrar en un estudio o dedicarme de lleno al diseño. No sé, al final yo creo que En estos, cuando estás en la carrera, todo está muy claro porque dices, va, el año que viene pues sabes que tienes que seguir estudiando, más o menos el camino como que está bastante marcado, pero cuando ya se empieza a llegar a cuando hay que hacer las prácticas, cuando se hace el TFE, como que se empieza a diluir un poco y tienes un poco, a mí me pasó, de tener un sentimiento de estar un poco perdido y de decir, ¿y ahora qué tengo que hacer o qué es lo que quiero? Entonces yo decidí que quería estudiar un máster, quería seguir estudiando un poco y de mientras, bueno, pues sí que empecé a trabajar en proyectos más pequeños por mi cuenta, en cosas que no tenían nada que ver con el diseño, pero que podía compaginar con los estudios. Y de repente llega que acabas el máster y dices, ¿y ahora qué? Entonces, aquí empieza un proceso que sí que fue un poco duro para mí, porque había dejado igual de lado un poco todo el tema del diseño y de repente empiezas a mandar portfolio, empiezas a mandar cositas que tenías que igual no estaban acabadas o proyectos que había hecho aquí, pero igual no eran proyectos cerrados, o sea, muchas veces eran más ejercicios o cositas así. Y es verdad que no me salían cosas al principio. Y es aquí cuando me di cuenta que, hostia, tengo que ponerme a hacer cosas a tope. Os recomiendo, pues como decía un poco Mikel, que mientras estéis aquí también hagáis proyectos que os motiven y buscar también un poco cuál es vuestro sitio, porque de repente igual llegáis a un momento que decís, hostia, ¿qué tengo? ¿A qué me quiero dedicar? ¿Dónde quiero ir? Entonces, bueno, fueron unos meses que le metí bastante caña, pues eso, a trabajar todo mi portfolio y demás, y al final salen las cosas. Fue un proceso en el que tuve que cambiar mogollón de veces un poco las cosas que estaba haciendo, cambiar de rumbo, pensar, vale, esto no está funcionando, vamos a hacer cosas nuevas, vamos a... Y luego también yo creo que hay un factor, no sé si es de suerte, o sea, yo sí que me siento afortunado al final, pero se tiene que dar con que los estudios necesiten gente, con que se esté buscando gente nueva para incorporar al final y que coincidan todos estos factores. Pero ya os digo, conseguí trabajo, he tenido diferentes oportunidades bastante guays y a día de hoy la verdad que me siento bastante completo y bueno, que es importante que sigáis haciendo cosas por vuestra cuenta, vaya. Bueno, ba, ni urten nintzen TFG bukatzetik, ekainean aurkeztu nintzen, eta ja 4 urte hauetan, bueno, nire kasuan 5 izan ziren, egindako guztia esaten duzu zeure buruari, esaten diozu, bueno, vale, ya está, he cumplido, no? Eta nahi duzuna da, pues, uda edo ja, hilabete batzuk hartu patxadaz, tranquil, eta disfruto. Baina egia da gero ingurukoek egiten dizkizutela komentarioak, en plan, eta orain zer, zer ikasiko duzu, zer egin nahi duzu, eta nire kasuan, ba, enekien, osea, azkenean, pues, ja, egin nituen 5 urtetako karrera, ikasketa bukatu nituen, eta apur bat erlaxatu nahi nintzen, ze honek ritmoa hartzen du eta gora doa. Eta komentario guzti horiek, pues, nigan, zurrumurru hori, efektu bat izan zuen, eta aurkitu nuen bootcamp bat, ez dakit kontzeptu hau ezagutzen duzuen, baina bueno, azkenean da nire kasuan 4 hilabetetako beste ikasketa modulo bat, eta nire kasuan UX UI-ko ikasketak izan ziren, hemen prototipatua eta web eta guzti hau, ikutzen da, eta orduan hortik frogatu nahi nuen. Azkenean ere uste dut hori dela frogatu, gustatzen bazaizu hori hortan, landu nahi bazara edo jorratu, pues frogatu eta ondo badoa ondo, bestelan, pues beste gauza batera. Eta orduan 4 hilabeteetan, hori master express hori moduko bat egin nuen, eta hori ere bukatu zen. Orduan galdera berdinak etorri zitzaizkidan burura. Eta orain zer, eta lana, ikasten jarraitu, bueno, beti esaten dizute ikasten jarraitu behar dela, eta egia da. Eta bootcamp hau bukatzerakoan, ba, beste pare egun bat eduki nituen, pues, ere patxadaz egon nintzena, eta esan nuen, bueno, ja, bale, osea, zerbait egin behar dugu, no? Eta orduan portfolioa prestatu nuen. Egia da hemendik irtetzen zarenean egiten dituzun proiektuak igual dudan jartzen dituzu, ze urteak pasa ahala esaten duzu, pues hau ez nuke horrela egingo, edo, bueno, iruditzen zaizu zeure impostoreak esaten dizu igual lan horiek ez dutela balio. Baina, bueno, zuek erakutsi zu harro zaudeten lanetaz, ere bai jarri dezakezue, pues hori, prozesu bat dela. Azkenean ikusi behar dute profesionalek, pues, zer egin duzun, zelan eboluzionatu duzun, eta hori erakusteko forma bat da. Así que ez izan beldurrik portfolioari. Egia da, batzuetan sortea ere izan daitekeela, nik bootcamp hau bukatu nuenean eta portfolioa prestatu nuenean, curriculumarekin batera, ez nuela itxaron enpresek open to work jartzea LinkedInen adibidez. Azkenean atea jo behar duzu, zure izena aurkeztu, que les resuene, eta ja tekla batzuk hor badaude, pues sortea izan dezakezu, eta ni Siropen sartu nintzen. Hasieran sortea izan daiteke, baina gero lan egin behar da, hori egia da. Eta pues ez dakit portfolioa izan zen, curriculuma edo zer, eta lan aurkitu nuen, eta geroztik 2 urte daramatzat Siropen lanean. Así que izan daiteke, pues hori, sortea, lan bila, diseinatzaile baten bila daudela, edo beste edozer gauza, baina zuek frogatu, deitu, idatzi enpresei, eduki aurkezpen salau bat, ez dakit grazieta bat, hori asko miresten dutela, ez betiko curriculum vitaea, eta hori da garrantzitsua. Ez bada leku horretan beste non izango da, eta bestelan zuen kabuz frogatu eta saiatu. Sí, pues no sé, yo creo que mi transición de la uni al trabajo fue como bastante light. Presenté el TFG en junio y me quise tomar un poco los meses de verano un poco más de tranquis, como más de relax, porque con todo el tema del TFE y todo, a mí por lo menos, o sea, me creó como bastante ansiedad, al final se pasa mal, es un proyecto guay, pero entregas, plazos y todo eso se pasa mal. Y me tomé como esos meses un poco más de relax pa volver un poco como a cogerle el gusto al diseño, porque al final acabas un poco asqueado, por lo menos en mi caso, acabé como un poco asqueado, un poco saturado, y quise como volver a conectar con el diseño, porque al final es algo que me apasiona, es algo que me gusta hacer, y quise tomármelo como con más calma, y una vez terminó el verano, pues sí que decidí como retomar todo el tema del diseño, decidí como retomar el tema del portfolio, que yo creo que el portfolio también es un melón bastante gordo que se podría abrir. Y nada, lo que hice fue preparar un poco el portfolio, sobre todo con trabajos con los que estaba yo a gusto. Al final, han comentado mis compañeros, el hecho de experimentar y el hecho de que probéis también va un poco por esa rama. Al final tenéis que tener un portfolio con el que vosotros estéis a gusto. Entiendo, y es lo normal, que al final lo que vais a tener en el portfolio son los trabajos de aquí. Pero si no estáis a gusto con los trabajos que habéis hecho aquí o decidís, oye, pues igual esto no me gusta o igual me gusta más esto, pues al final lo que tenéis que hacer son un poco más trabajos personales y rellenar un portfolio con el que realmente os veáis reflejados, veis que estáis a gusto y que podéis mostrar a las empresas orgullosos. Al final somos y hemos sido diseñadores junior, técnicamente podemos hacerlo mejor o peor, pero al final la pasión o lo que, no sé, el gusto ese, yo creo que se adquiere y es algo que tenéis. Y el tema suerte, que también yo creo que hemos comentado todos, es muy importante la suerte. Yo creo que el hecho de encontrar trabajo, por lo menos en mi caso, tan pronto ha sido tema de suerte. Pero bueno, creo que la suerte puede ser buena o mala, pero la buena suerte es la que se persigue, ¿no? Entonces, cada vez que llamas, cada vez que echas, cada vez que lo intentas, al final tienes más posibilidades de tener mejor suerte que mala suerte. Desde luego que no van a venir los estudios a donde vosotros, a llamaros, entonces lo que tenéis que hacer es tocar todas las puertas, tocar todos los palos y de verdad, pues lo que os he dicho, hacer lo que os gusta, sentiros a gusto con vuestro trabajo y de verdad, representar lo que sois o lo que queréis decir mediante el diseño. Vale. Hurrengo gaia izango litzateke komentatzea zer egiten duzuen zuen egunerokotasunean lanean, ez? Zein da zuen lanera heltzen zarete eta zer egiten duzuen. Interesgarria izan daiteke baita ikasleentzako jakitea ze software erabiltzen duzuen, edo zer dan gehien lantzen duzuen arloa, bai? Pixkat hori. Venga, Venga, Aitor. Vale, pues como os he dicho, eso, yo estoy ahora mismo en Workaholics, en Bilbo, y somos una agencia de diseño y por suerte tenemos un equipo bastante completo. A esto me refiero que tenemos desde el departamento de comunicación, que lleva todo el tema de copy, tenemos departamento de desarrollo, que se encarga pues un poco más del tema código, que digamos, departamento bueno, de gestión y tal, y luego el departamento de diseño, que nos encargamos pues principalmente de lo visual en este caso. Entonces, yo donde estoy es en este departamento, en el tema visual, y al ser una agencia, realmente tenemos como una variedad de proyectos como súper amplio, tenemos desde identidades visuales como algo más simples, que digamos, son proyectos igual más chiquitines para empresas o negocios más chiquitines, pasando por negocios como súper ya más tochos, en los que tienes que llevar toda la marca, desde la identidad visual, redes, web, comunicación, todo. Y no sé, yo creo que también ahí está un poco la riqueza, ¿no? Sobre todo, ya les comenté también a Naitz y a Laura, que son un poco como mis jefes, que digamos, que lo que me gustaba de estar en una agencia de este estilo, al final, que tocas todos los palos, haces un poco de todo y realmente ves también lo que es la realidad, ves un poco el mundo laboral y ves, pues eso, ves lo que te gusta, ves lo que no te gusta tanto, lo que es mejor se te da, lo que igual no se te da tan bien. Pero creo que es súper importante y en estas etapas como tan tempranas en las que todavía estás como reciclándote un poco y viendo por dónde tirar, creo que es súper importante y yo por lo menos me siento un agradecido de poder estar en un sitio así y poder como tocar todos los palos y ver lo que más me gusta y con lo que más cómodo estoy. Bai, nire kasuan Siropen ere proiektu oso desberdinak lantzen dira. Bai sare sozialen kreatibitatetik, be bai badau nire Aitorrek aipatu duen bezala, departamentu asko daude, pertsona batzuk egiten dituzte fase batzuk, beste batzuk egiten dituzte, osea, fase bakoitza batzuetan bananduta dago, baina beste batzuetan ez, beste batzuetan tokatzen zaizu zuri ideazioa egitea, beste batzuetan tokatzen zaizu zuri egitea, ez dakit, brainstorminga aztertzea, ze termino hauek ezagutzen ditugu denok eta egia da erabiltzen direla. Baina beste batzuetan hori tokatzen zaizu zuri egitea, pues bakarrik azkenengo fasea esatearren, desarrolloa edo diseinua. Oso garrantzitsua da, hemen erakusten dizute, pues fase guzti horiek zuk egiten, ba, ez dakit, igual badi izan daiteke freelance izatea eta ez izatea, ba, taldekide edo laguntza hori. Baina oso garrantzitsua da, hori, agentzian ikasten da oso garrantzitsua dela talde lan hau, komunikazioa zer den, fokoa denok berdina izatea, ez galtzea, galdetzea, eta denbora guztian komunikazioa izatea oso garrantzitsua da, ze bestelan akatsa lodiak izan ditzazkezu. Eta Siropen hori egiten da, proiektu guzti hauek ez dira irtetzen ez badago talde lan hau, ez dago inor bera bakarrik zerbait egiten duena, ezinezkoa izango litzateke. Eta gure kasuan arlo asko ikutzen ditugu. Bai eduki multimedia, bai eventuak, rebrandingak, denetik dago. Así que ziur eukitzen duzuela zuen alorra edo esparru bat non zuek eroso sentitzen zarete. Egia da esparru horretatik irtetzeko prest ere egon behar zaretela. Niri adibidez kreatibitatea edo izatea kostatzen zait, erosoago sentitzen naiz esatearren kasu teknikoetan, baina bueno, hor daude, frogatu behar dira eta agentziak edo baimenduko dizu, pues, malgutasun hori izaten eta zuk evoluzionatzen. Pues en Crisis somos, bueno, es un estudio de diseño, no es una agencia, y somos un equipo de 6 personas, que, bueno, tanto en Sirope como en Workaholics sois ahí, vamos, para hacer... Es un estudio más pequeño y trabajamos generalmente con marcas más locales y trabajamos mucho el tema del packaging, con diferentes marcas de cerveza, Chacolí, trabajamos mucho. Luego también tenemos proyectos que son más corporativos, le damos bastante peso también al branding y poco a poco, bueno, pues también nos estamos metiendo un poco en el mundo del cine, en tema cartelería y bueno, hacemos un poco diferente tipo de proyectos, la verdad, pero sí que igual de forma más local. Y somos un equipo pequeño y sí que intentamos trabajar de una forma más horizontal. Al final, bueno, yo soy diseñador y motion grapher, pero en el equipo somos generalmente diseñadoras, menos Gorka, que es desarrollador puro, que es el único que se come todos los marrones de web, que bueno, trabajamos también mucho con tema web. Sí que intentamos trabajar un poco de forma horizontal. Es verdad que igual cada una luego tiene igual sus proyectos o se encarga más de cada marca, pero bueno, intentamos también ayudarnos un poco entre todas y así, bueno, no sé, se enriquecen más los proyectos y salen siempre mejor. Bai, nik ez dakit nondik hasi. Osea, ni momentu honetan freelance naiz, baina itzuliko naiz pixkat nire karrera profesionala hasierara, badela duela 3 urte terdi. Ni Bartzelonara joan nintzen eta sartu nintzen Basaba estudioan diseinatzaile junior bezala, eta es un mundo. Ze ba, jende pila bat, ardura ezberdin askorekin, eta proiektu oso handiekin eta askorekin. Orduan, claro, diseinatzaile junior bezala, pues, ni egon nintzen toki batean non laguntzen nituen, osea, bueno, a ber, egingo dut pixkat desglosea. Egoten ahal da, departamentu bat, UX UI lantzen duena, beste bat dira diseinatzaileak, beste bat dira animazioa eta irudea, osea, zuzendari kreatiboak, tal. Eta orduan hor badago holako jerarkia moduko bat eta antolatzeko modu bat, ba, proiektuaren arabera taldeka, ba, bakoitzak ardura ezberdinak hartzen, pues, antolatzeko. Orduan, ni nire kasuan diseinatzaile junior bezala, pues, hemen ikasitako tresna guztiak, Illustrator, Photoshop, InDesign, pues, irude zinema lauderekin, eta no sé qué, pues, proiektuaren arabera ere denak nahasten dira eta momentuaren arabera, pues, esaten duzu, pues hemen erabiliko dut hau honetarako edo bururatzen zait tal. Orduan, claro, me vuelvo un poco a lo que quería ir. Horrelako dimentsiotako estudio batean ikusten duzu azkenean zure ardura igual badela, osea, zuk ez duzula dena egin behar. Eta igual hemen, jo que sé, proiektu bakoitzean, pues, animatu behar du, osea, demagun, branding bat egiten duzu, pues, zu arduratzen zara dena egiteaz. Eta guai da ikustea, ba, bueno, nola zatitzen diren ardurak. Me estoy yendo un poco por las ramas, barkatu, pero bueno, así soy. Hortik joan nintzen beste estudio bat txikiago batera, non kudeaketan ere gehiago ikasi nuen, proiektuen kudeaketan ardura gehiago hartu behar zenituelako, eta pues, ja ikasten zoazelako, eta ba, bai proiektuaren kudeaketa kreatibotik, baina baita bezeroarekin, hori, pues, horrelako egoera batean egoten ez zareten arte, pues, ez duzuetelako ikasiko. Osea, hemen egiten dira ere simulakroak, baina bueno, luego de cada cliente es un mundo, eta hori ikasten da ere bidean. Eta ere, pues, adibidez hori tresnei dagokienez, es que bada tirarte a la piscina, osea, proiektu bakoitzak igual behar badu behar ezberdin bat, osea, enfokatua dago modu batean eta planifikatzen den moduaren arabera, zuk ere tienes que tirar de experiencia, de aprender cosas nuevas, eta hori. Eta orduan, pasa nintzen hori, pasa batik Turmixera, pues igual, 35 langile daukan enpresa batetik, edo gehiago, baina bueno, 7 ginen enpresa batera, orduan hor ardurak aldatzen dira eta beharrak eta dena. Eta gero joan nintzen Txalaparta argitaletxera, non Bazegoen komunikazio arduradun bat eta ni diseinatzaile. Que también es otra movida. <laughs> Orduan, claro, hor bat batean bazara denaren arduradun eta bada beste esperientzia bat. Eta orain nago freelance eta hor ere, pues ya otro nivel, no? Orduan, nire egunerokoa nola den, pues ez dakit. Osea, badago kudeaketa zati bat, adibidez gestioa, aurrekontuak egitea, ez dakit zer. Hori adibidez beste enpresetan ez zitzaidan egokitu niri. Orduan, es como que he ido desbloqueando niveles. <laughs> Orduan, orain nago fase batean non kudeatu behar dudan asko hori, gero espazioa eman eta espazioa gorde proiektuak pentsatu eta planifikatzeari eta gero ejekutatzeari, bezeroari aurkeztea. Orduan, bueno, ez dakit. Tresnei dagokienez eta hola, pues hori, adibidez niri Figma harrapatu ninduen pixka bat ez ikasle bezala, eta burura etortzen zait, así como pa cerrar un meme, estudiotan eta horrela nola egiten duten, ¿de qué año eres? Tal, pues ni naiz pixkat mahai honetan el de 1900 y aparezco yo con la cara del dinosaurio, o sea, con el dinosaurio, no? Pues hori. Vale, oso ondo, eskerrik asko. Hurrengo galdera zan, edo hurrengo planteamentua zan, gomendioak ematea gure ikasleei, baina egia esan eman dituzue pilo bat, nahi baduzue beste gomendioren bat, bururatzen zaizuena, orain izango litzateke momentua esateko, ez bakarrik ikasleentzako, planteatuko nizueke baita, ze gomendio edo ze, pentsatzen duzuen aldatu, egokitu edo egin beharko lukeela Idartek, bai? Idartek eskola moduan, uste duzue beste zer egin beharko lukeela edo beste era batera egin beharko lukeela zerbait? Hau da, gomendioa ez bakarrik, ikasleei zuzenduta, baita, irakasle eta, Idarte osatzen dugun guztioi bideratuta, bai? Ni? Bueno, Naia, hasi zuk orain, venga. Ba, nire kasuan, bueno, hitz egiten dut nire ikuspuntutik, egia da, Zirope oso oraindik ere, a ber, oso digitalerantz, gaude enfokatuta, aro, erraminta berriekin, que si la IA, que si ez dakit zer, baina hor. Ni heldu nintzenean, momentu batean, arte final batzuk egin behar izan nituen. Orduan nik egia da sentidu izan nuela, momentu hori edo ikaskuntza hori apur bat, geratu zitzaidala gehiago behar nuela. Baina gero azken finean ez da ezer oso larria, azkenean, erakutsi egiten dizute, galdetu egiten duzu eta ez dakizuna, pues, esango dizute nola egin. Baina gustatuko litzaidake, igual, ez naiz hasiko, puntu teknikoekin, baina igual puntu hori arte final bat nola prestatu, azaltzea oso interesgarria da, ze gauza asko ikusten dituzunak zure egunerokotasunean dira arte final hori. Metroko kartela, yo qué sé, el flyer, que si no sé qué, ez da mandar a imprimir y ya está. Y ojo cuando tenga un troquel, <laughs> osea, así que hori, gustatuko litzaidake, pues, puntu hori igual teknologikotik ateratzen diren, soporte fisiko guzti horiek igual gehiago ikutzea, más allá del flyer y del mupi, existitzen direla beste soporte pilo bat ezagutzen ez ditugunak. Así que hori mundu nahiko interesgarria iruditzen zait eta esploratu beharrekoa. Voy, por ejemplo. Pues, igual soy muy pesado, pero con el tema de probar, experimentar y fallar, creo que es como... Me parece súper básico y es algo que igual eché un poquito de menos en la carrera. Al final, como os he dicho, creo que es el momento de experimentar, creo que es el momento de que probéis, de que intentéis, de que hagáis las cosas como creéis que se deben hacer. Obviamente dentro de unos parámetros y dentro de lo técnico que esté bien, etcétera. Vale. Pero creo que como ese miedo que tenemos al error o ese miedo que tenemos a fallar y que no salga el resultado que tenemos esperado o que sea como súper perfecto, luego realmente te das cuenta y como ha dicho Naya, con el tema de las tecnologías ahora que tenemos de la IA, todo súper digital, al final todo se parece muchísimo. Si nos centramos únicamente en lo que es lo digital, en las pantallas, todo va a ser un clon de un clon de un clon. Entonces sí que os invito a que probéis más en analógico, que probéis más a ensuciaros las manos, que digamos, y que saquéis de ahí como algunos insights o algunos puntos que luego poder recuperar para llevarlo a lo digital. No sé si me he explicado muy bien, pero sí que eso, creo que llevároslo como a lo más personal, a lo más analógico y experimental, creo que es de donde podéis sacar más puntos, no sé, interesantes. Sí, yo recomendaría, a ver, diferentes cosas. Lo primero, yo creo que es importante que investiguéis y que cultivéis un poco el imaginario vuestro propio. Es importante tener buenas referencias y conocer gente que trabaje fino, que tenga criterio. Al final, lo que comentaba un poco Aitor, las redes están llenas ahora mismo de mogollón de contenido, que son todo clones o son todo, no sé, pierden mucha personalidad y pierde mucho sentido, ¿no? Y es importante eso, que cogéis un poco la cultura esa de investigar, de moveros por vuestra cuenta, de saber apreciar un poco qué es buen referente y qué no. Eso me parece importante. Luego también, esto es importante que os fijéis cómo la gente que consideréis que trabaja guay, es importante que os fijéis cómo presentan las cosas, que no os quedéis en el hostia, cómo mola, sino decir por qué mola, o cómo está esto compuesto, o qué recursos usa, o qué... No lo digo porque se copie o porque cojáis cosas de ahí, sino porque vais enriqueciendo lo que decía antes, todo vuestro imaginario. Eso me parece muy importante mientras estéis aquí, porque eso, luego, pues lo que comentaba un poco antes, que si no haces mucho ese ejercicio ahora, luego sales y tienes que empezar a construir y a ordenar las cosas y igual cuesta un poco más, que si cogéis ya ohituras desde ahora, está muy bien. Otra cosa, me parece importante que cojáis también hábitos de ser ordenadas. Que está siempre el meme este de archivo final, versión 7, ahora sí que es final. Es real, pero luego llegas al mundo profesional y es un movidón esto, y las nomenclaturas, y de repente entras en un sitio que tienen un sistema y todo esto, y si no tenéis ya un poco trabajado con vuestras cosas propias, o sea, no digo ahora que solo tenga que ser justo para proyectos o para no sé qué, me parece importante empezar a sentaros un día y decir, vale, esto lo voy a empezar a trabajar así, así, o sea, de forma consciente, y luego intentar hacerlo poco a poco. Y no sé qué más. Bueno, lo que han comentado también mis compañeros, que sigáis trabajando por vuestra cuenta, que, bueno, también con todo el tiempo que le podéis dedicar a cada proyecto, yo creo que salen cosas muy chulas también. Luego es verdad que cuando entras en un ritmo de un estudio, de una agencia, los tiempos muchas veces son mucho más limitados. Eso no quita que salgan las cosas peor, o sea, no quiere decir que salgan peor, porque hay todo un equipo detrás, pero me parece también importante tener esos proyectos personales en el que podéis hacer todo lo que queráis sin límite y experimentar a tope, porque luego muchas veces no se puede hacer siempre. Y luego la última cosa ya, enseñar lo que hacéis y publicarlo y tocar todas las puertas que tengáis delante, porque bueno, podéis tener un trabajo de la hostia, pero si la gente no conoce lo que hacéis, no os van a llamar. Hay mucha gente, Hay también muchos estudios, pero bueno, es importante enseñar lo que hace cada una y trabajar eso. Bueno, saiatuko naiz osatzen nire kideek aipatu dituzten gauzak. Ba, nuen zerbait apuntatua, voy a intentar no irme mucho por las ramas. <laughs> Pixkat iruditegi horren harira, bakoitzak bere referenteak eta bilatzearen harira, oso garrantzitsua da, baina ere ez zaitezte obsesionatu horrekin, osea ez da alde batetik, etorkizunera begira egin behar duzuen zerbait, baizik eta momentuko zerbait, eta erreferenteak aldatuko zaizkizue etengabe. Osea, nik esan nuen adibidez, en el momento de denborada poligrafo bakarra de Berri Txarrak, ba zegoen, nola da, Mira ruido hau, todo el mundo haciendo collage, yo estaba ahí el primero, osea, collage, animazioa, tal no sé qué, buah, pum, eta gero aspertzen zara, osea, edo ez, esan nahi dut, baina ere ez zoratu, adibidez, zuen bidea topatu nahi izatearekin. Osea, ez zarete atera behar eskolatik jakinda, yo me quiero especializar en web, que si es así, increíble. Baina gero bidean ere topatuko duzue zer interesatzen zaizuen gehiago, zer gutxiago, eta al final, osea, urak eginen du bide, osea, esaten den bezala. Eta gero erreferentei dagokienez ere bai, ni hau hartu nintzen beranduago, <laughs> que en sí nahiko objektiboa, osea, behin, hasita, jo, Bartzelonara joan da eta ezagututa nola funtzionatzen duten enpresek, eta badagoela jende pila bat atzean, eta gainera kriston esperientziarekin, kriston baliabideekin, eta hola, y dices, joder, tío, yo besti konpa, osea, baditut erreferente batzuk, eta referentzia super guapo batzuk egiteko proiektu hau, quiero que salga así, eta no sé qué, eta igual bukatzen duzu, y ba, no está tan guapo como me hubiera gustado, jo, es que begira, jo, ojalá egitea horrelako zerbait, eta gero hartzen zara, badaudela igual, 5 pertsona, badirela 3 diseinatzaile senior, badute lantalde bat animazioa egiten duena, beste lantalde bat, 3D, weba ere diseinatu du webean profesionala den norbait, osea, horrekin ere ez frustratu eta saiatu hartzen, momentu honetan zuen proiektuek edukitzen ahal duten dimentsio hori. Osea, beti saiatu botatzen harria ahalik eta urrunen, y donde más lejos llegue, pues mejor, no? Baina, hori aholku bezala ez zaitezte sobera frustratu. Osea, ze niri gertatu zait, pixkat dices, jo, tu, pues, nahi dut hau egin, nahi dut hau egin, eta gero hori egiteko ere baliabideetaz aparte ere behar duzu esperientzia, eta nik uste momentuan ere jakin behar duzuela noraino iritsi zaitezketen, eta pixkat lotuta timingekin eta denborekin, eta orain zabiltzatela 8 proiekturekin aldi berean, <laughs> pues orduan, garrantzitsua da ere jakitea, osea, ez izatea beti, igual hemen baduzue, ez dakit zenbat hilabete lantzeko proiektu totxo bat eta bazoazte poliki-poliki, ez? Atalka edo, eta gero igual, estudioan iristen da movida bat, branding bat egin behar duzuna aste batean. Pues azkenean filosofia da, egingo dut aste batean egin daitekeen bezain ongi. <laughs> Ez konparatuta, pues beste momentu batzuetan, ateratzen diren proiektu guapoenekin. Orduan hori pixkat hori ikasten da ere bai, baina bueno, aholku bezala ez zaitezten frustratu horrelako gauzekin. Bueno, argi geratu da, ez? Lantaldean lan egitea importantea dala, beste gauza batzuen artean. Bueno, bukatzen joango gara, azkenengo, planteamendua egingo dizuedana da esaldi bat, bai? Atzera, denboran atzera egiteko aukera izango bazenute eta zuen, ikasle garai horretara joan ahal izango bazinaten, zer egingo zenukete edo zer aldatuko zenukete, eta honekin beste zer komentatu nahi baduzue irekia uzten dut, bai? Sí, planteo, si podríais ir hacia atrás en el tiempo y volver a ese, yo de estudiante de IDARTE, ¿qué cambiaríais, qué haríais? Empiezo yo, que no Venga, todavía. Markel. Pues un poco los consejos que he dado antes, pues yo creo que me aplicaría eso. Son como consejos tengo que para mí no tuve. Pero, o que igual por eso los he sacado, pero sí, a ver, en general, siempre hay cosas para mejorar, pero tampoco, igual sí que me hubiera gustado empezar antes o no lo sé, pero realmente estoy contento con el recorrido que he hecho, con todo el proceso que he llevado y bueno, y con dónde he acabado también ahora. No sé, sí, yo creo que sería un poco lo que he comentado antes, el tema de enriquecerme más de gente que tengo como referencia, ser más ordenado, eso sí que lo cambiaría. Yo creo que serían las cosas más... Mira, una cosa que lo he pensado después, otro consejo y que yo creo que sí que intentaría o me hubiera gustado haber empezado a hacer antes, es conocer gente del sector y ir a eventos y festivales. O sea, me parece lo más importante, hacer un poco networking. Al final, sales de la escuela como con muchas inseguridades o no crees que eres suficiente o que tus proyectos bueno, no están acabados, no son perfectos. Yo siempre he sido muy perfeccionista y es una cosa que me ha costado. Pero luego conociendo gente te das cuenta de que todo el mundo ha pasado por un proceso parecido, de que todo el mundo tiene sitio aquí y joder, te da un poco de paz también y te da un poco de energía y fuerza para, pues, seguir trabajando con tus proyectos y te da también un poco más de seguridad a la hora de enseñar las cosas y todo esto. Yo creo que sería eso, sobre todo el tema de moverme en diferentes espacios para conocer gente, lo que cambiaría o lo que me gustaría haber empezado a hacer antes. Bai, nire kasuan igual izango litzateke atzera begiratuko banu, igual nire esparru segurutik gehiago irten. Azkenean inpostore bat dugu barruan, maitatu behar duguna, egia esan, ze horrek esan nahi du dudak ditugula eta beti hobetu nahi dugulako seinale bat dela bezala interpretatzen dut nik. Baina inpostore horrez gain ere, ez zaitezte maitemindu zuen ideietaz, azkenean, landu beharko dituzue ezetzak, kritikak, bueno, hay críticas y críticas, el no me gusta no es una crítica para mí, baina bueno. Orduan ez zaitezte maitemindu zuen ideietaz, baina ideia batek balio duenean ere defendatu, argudioak eman, eta ezetza, pues, izan dezakezuelako ideiarekin ere landu, baina defendatu, argudioak eman, saldu zuen ideia, eta ideia hori ez bada, beste bat izango da. Horiek izango dira nire aldaketak eta ez nuke enituzkeenak aldatuko ere bai. Baina bueno. Pues yo creo que el consejo que le daría al Aitor que estuvo hace unos meses en la carrera, o más al de los inicios igual, es que no todos los diseños que vemos en redes sociales que consideramos bonitos, a bonitos me refiero con estéticos o bellos, funcionan para todos los proyectos. Creo que igual estamos como muy metidos en el tema Pinterest, Behance, y decimos, buah, esto qué bonito. Y creo que no deberíamos llevarlo tanto por ahí, sino más igual a lo funcional, a lo... Igual, pues este diseño o este tipo de disposición o lo que sea, funciona o no funciona para el trabajo que tenemos delante, ¿no? Creo que pues por ver una tipografía, por ver unos colores, por ver un layout bonito y decir, va, pues esto lo quiero para mi proyecto, pero igual tu proyecto no pide eso, ¿no? Igual creo que podemos, también con el tema que ha dicho Markel, el tema de los referentes, creo que es súper importante tener buenos referentes y por eso os he dicho que existe algo más que Pinterest y Behance. Al final hay, si nos metemos, lo único que vamos a ver son copias de otras copias, de gente que ha copiado a otra copia. Entonces, si nosotros copiamos a eso también, lo único que vamos a crear es otro clon. Entonces, creo que la importancia de tener unos buenos referentes y de buscar un poco más allá de lo que es las pantallas, con todo esto me refiero a pues como ha dicho Marc, el tema charlas, un poco networking,. Incluso que busquéis referentes en cualquier otro ámbito que no sea el diseño. O sea, desde arquitectura, baile, jardinería, me da igual, o sea, cualquier cosa que os apasione o que os guste. Pero sí que yo creo que el consejo que le daría a mi Aitor del pasado sería ese, que no se quede solo con diseño bonito o no, sino que también se centre un poquito más en lo funcional y en que se haga la pregunta de ¿funciona o no funciona para el proyecto que tenemos delante? Nik esango nioke garai horretako Mikeli, relájate un poco. En plan, ez obsesionatu gehiegi denarekin, disfrutatu, ari naiz ikasten orain, eh. Hori hasteko. Gero, pixkat hori ere referenten harira eta hola, eta gaur egungo irudi bonbardaketa honekin eta dena dela super, bueno, bat, gauza batzuk badira oso estetikoak eta oso guaiak, baina beste gauza batzuk, pues orain I Arekin, pues, kutsatzen da, begitik sartzen zaiguna da super azkarra eta ere ohitu gara gauzak ez hausnartzera, arretaz ez irakurri eta begiratzera, eta orduan ere horretarako tresnak ez edukitzera esango nuke. Edo behintzat, bueno, igual baditugu, baina mentalizatu behar gara erabiltzen. Orduan, ni saiatuko nintzateke, osea, esango nioke nire garai horretako Mikeli, edo, saiatzen zela, honetan, pero bueno. Askotan ere estetikak asko erakartzen zaitu eta bilatzen duzu, pues hori, igual ez da egokion proiektuan sartzen estetika bat gustuko duzulako eta azkenean ez dakit zenbat proiektu dara dituzunean ja atzean, pues ja ikasten duzu ematen, proiektu bakoitzari bere tokia eta badakizu gero badatorrela beste bat eta igual hurrengoan da aukera sartzeko rollo hori edo ez, baina hasieran es como, jo, quiero hacer esto. Y tal, tal. Orduan, alde batetik horrekin pazientzia eta bestetik, ez geratzea azalean eta ez geratzea bakarrik estetiketan, baizik eta, case studiak irakurtzea, estudioek proiektuak nola aurrera ateratzen dituzten, webguneetan azaltzen dituzte, gero badaude beste, iturri batzuk ere, pues, egiten dutena, ez? Atera da rebranding hau eta zergatik egin dute, eta orduan, pues, estudiari elkarrizketa eta erakusten dituzte ikerketa faseak edo zertan inspiratu dira eta zergatik hartu dituzten erabakiak, eta nik uste hori garrantzitsua dela eta bai, zuek erabiltzeko, proiektuak aurrera ateratzeko momentuan, baina baita ere, pues, pentsatzeko eta zalantzan emateko gauzak eta esateko, pues, nik horrela ez nuke egingo, edo, ez da, erabaki hau igual lo habéis colado así, edo pixkat kritikotasun hori ere garatzea eta ez geratzea azalean eta estetikan eta ikasteko ere defendatzen zuen lanak. Así que hori. Oso ondo. Bueno, ba, podcastarrekin bukatu dugu. Eskerrik asko gure gonbidapena onartzagatik berriro eta eskerrik asko guztioi, entzuteagatik. Hurrengora arte. Bai.